Zazpi, zarrak zeruan. Horri marko dugu, zazpi jan, ze zazpi esateu musika baino leheno. Bai. I sartzen du musikakin batea, orduan zarrak esaten maiu, zarrak zeruan, sonatuko egita gaizki. Ez? Bat emat igual mosketu ingo. Jebie da. Bai. Orduan puntu hori ere eukiko duzu, baina hau badauke, hola misterioa eta holako zeak. Orduan alde hori landuko dugu, bai? Zeruan urutze eta jargiak. Hemen dakazena da, kriston abesti kaineroa, jebia. Ez dakazu koreografiarik. Zu gutxora nahiko ondo dituzu mugimenduak, aurrekoan ere bazeneukan bat, nola mikroarekin egiten zenula. Azkenean mugimendu horiek markatzea da. Jakinin behar deke hortan sartzen, eta hortarako mentalizazio lan handia dago, sartu paperean, kontatu historioa, Hau da, asko bizi behar dezu, kanta. Etorri indarra! Bale, lortu duzu. Abeste nahizean momentuan ezin zaibili. Gauz, asko lan da gehiago. Hori da, mugimenduak, eta pixkat goatu sartu bertzeala jebiden abesti baten barnean. Tauzagoz esperoan. A ber, noaino aguantatzea dukezun, La, lurrea begiratzen ari zea. Mago batek ez du lurrea begiratzen. Bai, noa begiratzen du. Zerura. Zerura, goiko energi guztioi biltzen aizea. Tauzagoz esperoan. Sorry. Hori da. Pixkat. Baina ez askotan iken, Muitu nabeazu, muitu. Eta diazin. Muitu, kamaz muitu aruntza joaten, bale? Bueno, zer, eta ni printzesa bihurtuko nazu. Bai. Venga, enrolla. Venga, supermago. Aldatzagatik, hasiko zea, hemendik. Oinez. Lasai, hemen geldituko zea, eta azte zea, geru, egote zea pixka bat hemen, eta gero ja jetxiko beha, eta jazta. Aingeru. Oindarak Zugana garaman bidean murgiltzen azian. Bale, txemizka bat. Zugana, hor, eta gero berriz. Horrela zabiltza melodiakin. Zugana naraman bidea. Hemen, hori. Pasiatzen egongo bazina bezala. Begiratu, kamerari. Poliki fungotzea. Igual gora begira. Bai, hori da. Piskat interpretatu hor. Gora begiratu edo aurrera kamerei. Eta orain astezea. Aingeru. Ega! Zugana daraman bidean murgiltzen azian naiz. Eraiki dezagun geroa elgarrekin maitia. Beti iruditzen zait sorbaldak eukitzen dituzula pixka bat, hola bai? Orduan egin borobilek. Bota aurrea. Hori, bai? Horaxe.
Zudakazu gorputza pixka bat tentea, generalean, orokorrean. Gehi askatu inberrezu. Muitu musikarekin, bale? Naturaltasunarekin, eta jazta. Hemen ez dogin behar koreografia bat, ez dela, horteroa geldituko da. Indio batzea, imaginatu dukezula hemen olako krestea eta guzti hori, bai? Musikakin. Aingeru bidean aurkitu zaitu. A ber, melodia hori. A ber, 1, 2, 3, 4. Aingeru bidean aurkitu zaitut. Hori bai. Eta ben ja, filinarekin. Zugana! Hombre, urtz da errokero talde bat zenaz. Haukatzen ja, errokero antzekuare bai, bale? Naiz eta bala bat izan, ba hori. Gero hemen erretela. Zunire beharren giltza, zatoz nire mundura. Horrela hitzekin da, gorputzekin badituzu zure arazotxuk, ez? Orduan, hasiko gineateke. 1, 2, 3, 4. Baina suelto, Bai. Bi Zumaiako muti. Koxkorra. Altua da, Jon. Ahotsa nekatu egingo zaik. Saiatu, aprobetxatu kanta hauek, arnasketa ondo itxeko, Venga, hemen erritmoa markatu. Bi. Berriro, Bada egiten du. Made in Euskal Herria. Hori. Orain ningo dugu medusarena, bai? Orduan, gero, dator, egin hori. Zu jaztezea, baina jetxi da mikro, 1, 2, 3, iriki, bale? Mendiz diratzen bali bado norbaitek. Made in Euskal Herria. Ondo! Made in Euskal Herria. Made in Euskal Herria. Made in Euskal Herria. Vale. Eta guainik, ezakit ikusi itxuzun, badare muñeko batzuk, dala tela bat utxik, eta azpiti jartzen diela ventiladore bat, eta orduan nahi diola mugitzen. Bai? Do, ematen eiga. Do bat goran. Han, goran. Naturaltasunarekin mugitu, Ez egin pausu hau, Askatu gorputza! Zuzenen jutea. Hori. Hoi emateko, teknika aldan hobena izan behar, Estarria zaintzeko. Bale? Estela horretortzen ditu noduluak eta polipoak eta olako arzak, bale? Zaindu, hori. Horatu, hankak pixkatola paralelo, bestela gelditzen da zea, eta pedortatik, osea, majara eta kontrolatzen bidea. Ez dut hemen bukatzen da. Gora. Bai, igual zu, ez baina mikrarekin ez. Igual beste besoa, zu aldore egon pixka bat. Baina, ez jarri, eskua ez egiten. Por la arena del Caribe conocí a una muchacha con el cuerpo tan tostado y hay que